Marisolasak bada, egan Nafarroatik abiatzen dugun proiektu bat, eta bueno, bada ikaskuntzarako, formakuntzarako, esparru bat, bai queer jendearen dako, bai mugimendu sozial guztien dako, non eta hortikan hartuko ditugu erramintak tresnak, pues, bai hausnartzeko beste ikuspegi batzuetatik, gure ikuspegiak aberasteko, eta cis-heteronormatibitateari eta fasismoari aurre egiteko. Aurten, zein da, bosgarren aldikotze egiten dugu, eta aurten izango dugu biopolitika, armairuaren biopolitikaren inguruan, liburuaren inguruan, izango dugu solasaldi bat, non eta etorri da Javier Saez idazleak, baita ere Lucas Platero, badela aktivista transikuspegitik, eta, bueno, akademian jarduna, eta gero bada, Bellaterra Argitaletxeko zuzendaritariko bat, eta gero Fefa Vila, badela LSD, larogeia markadako, joan den mendeko, larogeia markadako aktivista boiero bat, idazlea ere bai, Javier Saez bezala, eta horiek egingo dute olako solasaldi bat, biopolitikaren, armairoaren biopolitikaren inguruan. Eta orduan egingo dugu bazkari vegano bat, animalien sufrimendurik gabe, biotxef, Paco Andreu biotxefen eskutik, eta gero arratsaldean izango ditugu hiru tailer. Bat fakfintioren inguruan, horrek emango dugu Nelek, hori izango dira bostetan, badira hiru tailer batera direnak, osea, ordu berean direnak, orduan aukeratu behar da bat. Izango zen Nelena, fanfiction, badugu beste bat dela gure narratiben idaztearen dako erramintak guaiteko, itziarzikak emango duena, eta gero Leik emango du polimaitasunaren inguruko edo esmonogoien inguruan tailer bat. Konbitea luzatzen dizuegu jende guztiari, queer ikuspegitik eta bueno, gizak mugimenduetan zaudeten guztioi, zeren gizartea eraldatu behar baldin badugu, izan behar du sistema heteropatriarkal, cis-heteropatriarkal honetatik kanpo. Orduan hori posklase ikuspegia, subiriotasun ekologikoa, gauza guzti horiek transbeltasun batekin lantzen ditugu, eta gonbitea luzatzen dizuegu.